Kaixo nenuka, zelan zau eze? Hemen na berriro, labiga pesada. Baina postena zuek amere gotigaz, espero zuepe postute goti, beste bidizotxu bat. Nahi notzuen komentau, zelan doie zuen kurrikulume? Zelan doie, akortasarienik hemen erakutzi notzuela egin, baina nahi jakinia egin jo zuen. Ze alperrak gara, guapak eta alperrak, egize da. Orduan, gaur erakutzeko zuet zerrein horregaz kurrikulumegaz. Vale? Ze lana ez da jausten zerutik. Lana enbiozu topau. Eta erokutziko zuet, nik oin arte erabiliota zan plataforma danak, eta bai bat barrile deskubritu dugu. Ez daki, baina antzadan ez oin da modan. Infojobs barrile da Indeed. Orduan, lehengo, komentaun gogu zeintzu dizen, eta gero erakutzen gotzuetaz. Eta bai holan hacks eta tips batzuk erakutziko zuetaz. Komentetako nik zelan lortuotazan, oin arte lortuotazan landanak. Eta ez da isen, titizek erakutzike, bale? Ixen da, ondo bihaldute kurrikulumek. Así que, barrun intro. Txa! Janire atxurra! Bueno, bakixue, Jani atxurra zela zuekin, justu aholkularitza! Nik ez hautzota zanadi, Infojobs, LinkedIn, eta oin derrepentin Indeed. Bakilletana da, Infojobs da lanatopetako. LinkedIn da Facebooke, baina lanatopetako. Oso gauzarraru nik ez dakit hori erabilen. Bidea, 8 bider deskargabot, da 8 bider desinstalabot, zerik ez da hori ulertzerik, ez zinot. Emoten dau egun piztina bat dala. Ianok eventu handizena da ianok lan honen auki, da danak hortra jigaz. Larregi. Honek pagina wepak eta telefono aplikazioek ez da zeuskeraz. Orduan kontauen gotzuet, da ero irakustera. Neu hemen jaseri jaipinekona, asuntu gaz. Lehengo dekegu Infojobs, danok ezautzeguna, gehien guztadatena, fan. Ez dakit zebat ordu ingotazan hor aplikazioen, baina niri gehien guztadatena da. Bakixue, hemen enbio zuela, zuen kurrikulume igon, edo enpresik elegitzen badau zer bat bete. Olako formulario bat, altzue galdetu edo zer. Nik fatal pasetot, eta ez dugu zurrik esango ja mensaje generikuk erantzuten hasina, neue ja. Zeba nahi oztu hau biarra? Jipet hori eskatu notzen, hazme un texto, da guzurrik ere esatera. Horretxe bidaltzen aztera. Ze, eske, 30 bidaldu bibota zen, hasiko 30 bider inspirazioi idazten. Ez, orduan, ez dakit hori admititzea hemen publikoki, idea osa hona dan. Aztuen dugu, ez dut eze bezan. Zuk dekezu hor elegitzeko nun bizizarin, zemat kilometrotara nahi osun egin lana, eta nundik norako lana nahi osun. Aldo zuen hosteleria, marketing, ingenieritzan bat, kamarero, dependiente, eta berak aterokotzuz, ingurun dago esan, lan danak. Bebai atarakotzu, zuk eiozu zure kurrikulume igon, eta esan dutana formularizu bete. Orduan bebai, berak rekomendauen gotzuz. Ikusi zure kurrikulumin ipinio zula, administrazioa ez dakiz zer egon zinela urte bete. Honek interesa baltzatzuz. Hori super ondo da, ze holan, gerua da gehiago bota, gerua da oportunidade gehiago dekezu. Hori holanda beti. Juergambe holanda. Juergambe, jentik esaten da benan ligauna jotein, baina ez pasara urratzen inogana, ez tozu inoz ligauko. Danetara urratu, eta baten bat jauzukora. Hori, demostradísimo. Eta hoxe, gehiago da topetako lanak, kurrikulume bialdu, da esango zuet bai edo ez. Gero dekegu LinkedIn. LinkedIn da lehen esan dutan modun ianok dekon postu handizena. Etxate bape guztetan. Nik azalduko zuet, baigul non hori guztetako lako hori mundilu, baina niri etxate bape guztetan. Se supone hor zuken biozu zure perfile, zure kurrikulume igon, eta zetopetan zabizen esan. Facebook bodunda, ez dut ulertzen hori aplikazioa, ezin eike ulertu. Literalmente, ezin izen dut esan klarua. Da, Facebook, baina enpresana. De los alto cargos. Horri goteitu ez, bentuk, euren pentsamenduk, euren gauzarraruk. Zuken biozuna da, sartu hor, perfil bat sortu, da non horrik usten bozu, altzezu solicitau, edo eurek ikusten bazaitu ez zuri, gehia da soziala, bodun, aplikazio sozial bat bodun. Jentik zaten da bortik lana topa dauela. Nik ustot hori, que es un mito. Ezin da bixen. Ni alegintzera, baina ez da... Etxate bape guztetan. Baina esanen bihotze mundu danak ezautzen da bene aplikazioa da. Hau beukizue, Infojobs bodun telefonun edo ordenadorin.
Eta gero dekegu Indeed. Hau be ez da euskeraz. Baina barrile da, emonen gotzegu. Un txanse. Oportunidade bat eman gotzegu ondino. Ikustotan agaitik info jauz bodun da. Zele lehengo agertze jakuna da. Zena jozuein, lan bodun eta nungu zara. Punto. Bebai kontu neukibi osu, enpresa askok eukiko dabela lanpostu bardine plataforma danetan. Nire aholku da, ikusten mozua anuntzio bardine ez bi aldu bizetara. Desespera bodun ikusten da. Ez dakit inoz esan dutan publikoak, baina karo, nire beste lanpostun, nire lan batzan elkarrizketak egi. Eta ni genti elegitzen eban, da gero elkarrizketak egero basan. Etxaten asko gustau. Pentsetan eban ilusio ere gazartuko nebala, baina etxaten bape gustau. Eta motibutako bat, nik igul dudan deitzeko edo, igul ez deitzeko da, ikusten bot, kurrikulum bardine, 5 aplikazio diferentetan. Ez dakit, esara fijau behin anuntzio bardine dala. Ordun, nik kontu zeukiko neban hor, nire aholku. Igule ez teuketa arrazorik, baina bai. Nik uste honekin irurekin nahiko dala. Honekin iru aplikazioekin, gehiago ez abarkau ze danera ez aralduko. Da gero deituko zuen, da ez tozu jakin gonundi deituko zuen. Ordun, honekin irurekin, perfecto. Eta hoin dator, interesanti. Honek ja, ez di mundu danak ezautze ikusenak, eta bai badi niri funtziona ustien gauzak. Lehengo sartuko gara Google Mapsen. Literalmente. Google Maps, eta zuk nun nahi osunein lan. Topauko zu, zona industrialen bat, nire kasu, niri guztate administrazioie, baina ezke edo nunen gone ban bierra. Ez tozte importa, horretan naz, multifunction, nik hartzoto lan Google Maps, eta begitzot nun bizina zen, eta zer aljaten interesau. Zona industrialen bat, administrazioko jenti askotan bida, fabrikak, tailerrak, olako gauzak. Topau biozu, tailerra botako, bale? Hernan ingurun, hemen da, tal. Eta Google Mapsen hemen agertzen da askotan dekie telefono zenbaki bat, edo dekie korreo bat. Niena ja han abenturosi deitzeko. Bada jenti, deitu da, esango bana, lan bilez abize. Bueno, horrarteen aldu, baina bai helduna korreu bialtzera. Hartzo korreu, paf, da adjuntetot nire kurrikulume eta bialdu iketziot. Literalmente. Holan, ikusten mozu tailerrak gaztau izatzu zela. Jungo gara enpresa handizetan, bale? Nik ez ton nahi esan hemen isenik, ze ez ton nahi sartu foioietan. Ez ton nahi inogaz burrukanein, bale? Guapiek izena, da titian dizek izenek, ez burrukan eiteko norogaz, ez zinot. Ordun, ez dotzuet esango enpresan isenik. Nik engotana da, esan, zelan ikotan nik lan atopetako. Idatziko gule lehengo, sartu nahi jogun enpresan. Pakita Jolasak. Eta gero ipiniko gu, lanpostuak. Da, listo. Hor, ipintzen mozu hori, agertuko jatzu enpresin. Webgunin partia ipintzen dabena gugaz lanaen. Bialtzu kurrikulume eta listo. Horrek lanpostuk ez daz beste esan dutan aplikazioetan. Gauzi da, eurek webgunitan ipintzen jue eta listo. Ordun, oportunidade asko galtzen zaz bakarrik aplikazioetan gatzen bazara. Edo zein enpresa handigaz funtzionetan dago. Enpresa txikizek bai guleztekie. Baina enpresa handizek, edo enpresa batura handizek, edo kooperatibetan normalin poltzak egoten di. Lan poltzak, bialtzo zuzena zure kurrikulume, eta deitzetzue, edo ez totzue deitzen. Eta gainera eurepe, eukitzetzuez, zeinoz ibilina edo nun ibilina, ipintzetzuez dauesan lanpostuk libre. Tailerretik, marketingera, ingenieriora, edo zer. Gauzida, banan holan beteten jutena zela. Google Maps albun, eta guzteta jatzun enpresi, sartze zara. Lanpostua, eta azken beti dekie. Eta holan, ez dakizue zemat, ate zabaltzo zu esan. Hau da Tinderren bodun, tia! Aldarik eta like geixen emon bidi, ze matxak lortu bidi. Bestelan ez da ezebez. Eta hau xengo zuk pare bat ordu, arratzalde txunengo zure 3 aplikazioiek, topauko zure ingurun dauzan enpresak, enpresa handizek eta txikizek, da bialduko zuz korreuk, da beteko zuz formularizuk. Eta listo, hemen ez da diskusionerik. Daulan ez pogu lan atopetan ja, tia. Pentseto zuen ono pagauko bala nire hankan erretratu gaitik. Edo ez dakipa. Ikusi dut olan, on jentik saltzen da bela, pedo zen botelladoz daulako gauza. Nik olako zo zerrengo neban, Honek ez badu funtzionetan ja gauza planteetan hasibiko gara. Hankazatarra dekedaz. Baina, bueno, Photoshopagaz bialduko nebazan.
Ezin gara, ez da rendidu bier. Goixan jarraitzera, tipekin. Urrengoko ja, aholku horena izango esan, baina esken eupestot eiken, da pertsonalki jun, kurrikulume eskun. Nik entzuape bai, un mito gentikolan lana topa dauela. LinkedIn egaz bodun, nik ezin iztu. Ez dakit atrebiduko nintzen egiz esan. Seguramente sartuko nintzen kurrikulumo gazdendara, lotzi emangosten, baina lotzi emangosten eze erosi barik urtetik dendatik, dordun dendan sozer erosiko neban, datzenin ijungo nintzen kurrikulumegaz, dendako sosegaz, eta 20 euro gitxeagaz karteran. Ordun, bueno, holku kaldota zemon, baina nik ez todaz bezten. Eta gainera, kurrikulumen ipini gogune, erretratu pixkat Photoshop haute da ordun, imaginau, emon kurrikulume da, ikusuko dago da esango dago, hau. Oh no. Disgustu ja entrevistan, entrevistan, baina horra aurrin. Ez dut nahi horti pasau. Eguren baten oso desesperaute bagaz. Honek ez badau funtzionetan. Hankan erretratuk ez badau funtzionetan. Da pedon bote jauek ez badau funtzionetan. Jungo gara kurrikulum egaz. Balana topetara. Ai, negarretxeko gogudek eta, berda. Eta listo? Hori da dana, eskizteko misterizorik. Ez dugu mundu deskubridu, baina nik ustot esatzuetan agaz, lagun utzuetala. Espero baiet. Esan goztezue, ia non autopau dauen lana, nigaitik, imagintzazue. Asko postuko nintzen, benetan. Eta hori zen enukaz, mesedez espabilau, ez prokastrinau, ez dakit hori itzezelan dan erderaz, ez dakit gitxia euskeraz. Orduan, mesedez, ez itxi biziarko gabralduzuna egin, ez isen nire bodun, espabilau. Espabilau. Ze manikuri da pestainak eta kuleruk ordainun bidi. Eta ikeri bizumek eskatute, imposible! Bakizue, justu gabizela, baina beti gokula aurrera. Musu handi bat. Mua! Besito! Zuzendari lanetan, Iñaki Beraetxe gixajuk nahikudeko nire berbaldize kontroletan. Hau dizun nauzizebe, bera da. Edizoan, sare sozialetako edukiak eiken eta gainerako guztizen, Mara Narro. Nire marrazki politanak eikeitu zena eta irudizen arduradune, Lander Rayon. Aurkezle eta gidoilari, nine ekipo Janire Atxurra, bakixua hemen, berba da berba. Eta ekoizle jauna, Jose Felipe Ausmendi, bakixua ezo zerrespetxatzo guztetan, edo faion bat bada, berari esan on time ekoiztetxeak, EITB mediarentzat ekoiztua!